Zergatik gertatu zen alako sarraskia Donostian? Arrazoia zen zen Donostiakoa gertatzen. Frantzira pasazalako. Bakarri hori? Nafa, Gipuzkoa. Etzun borrokikin, Frantziko inbasio etorri zanean, lehen da bizi hemen zegoen alkatea Mitxelena. Eta eman zizkion giltzak. Osea, etzan entregatu eta Madritikan esaten zuten bere azkenekotan odalan tantua eman berdizantzula, eman berdizula Gipuzkoa ez Frantzira pasatzeko. Eta ez bakarriko inbaizikan eman zizkion giltza. Eta geho, ez duten kendu, eta intzan horrengatikan, ba, saldu zan, Espainian zan, guretzat hori da autodeterminazioa, zen nahi du batek intzala nahi duna, ez da, hori da, autodeterminazioa, ni determinatzen den, hori esan nahi du, auto. Bine orduan, Gipuzkoan, gelditu zan Frantziakin, eta orduan pakto de Basilea, Basileako paktuan, bueltatu zan Gipuzkoa Espainia. Eta aldortatik kan Espainiako, Franz Espainia presidua izan duzan emateko Santo Domingo Isla. Osa, Santo Domingo Isla da Franzikoa, Gipuzkoan presidua bezala. Eta bizkaziak eta araba. Degur liburu hau ez da, eta jartzen du orduan. San Sebastián incendiada por británicos y portugueses. Orduan, hau da Donostiako historialari ofiziala. Eta esaten du, por britanikos y portugueses. Eta beste artikulo batean, beak ikusten du nola, zetozten britanikos, portugueses eta espainolak. Eta espainolak zeuden aginduak jaureki deitzen zinotenai hartzatia eta Gabriel Mendizabal. Eta Gabriel Mendizabalek, etorri ziranean eta agertu ziranean hemen Zapantolomen, Gabriel Mendizabalek eta jaurek izan zuten, uste mazikoten behai, behak hartuko zuten Donostia odolik gabe eta odolizurik gabe. Eta orduan, Wellington geditzen zan piskatarrikua, zeretik hemen jartzen du, behak Luis Murugarrenek artikulo bat eta esaten du nola jaureki konsultatarianez hubo que confiarlo y a su pesar a las tropas anglo-portuguesas. Nola orduan, espainolak, bere zuzendariak kentu zituzten eta ordua pasazuten zuzendariak kentu eta ordua netitzen dira zuzendariak portugesak eta inglesak eta ordua narren jaunegin eta Mendizabalen tropak zein zuten etxea joan orduan sartu ziren inglesan eta portugesan artian eta denak intzuten bat zeratik geho jartzen du lista zen bat agintari hil ziran eta zauritu ziran. Eta jartzen du lista eta hemen orduan artikulo berian eta dakarki zenbat britaniko hil ziran, zenbat portugesa eta zenbat espainol. Eta hemen zen tropa zekarki zekazkien hobek hainbeste agintari hil zeko, lista hil ziranak, zuzentabileak kapitalik eta gainen zekoak izatu ziran. Donostia hartzen, espainolak, hemen ditagute, lista egitziran ez da, britanikoak, inu kapitaina, biteniente, zortzi sargentol, berroita inu soldadu, portugesak lista guztia, inu kapitan, biteniente, espainolak, koronel bat, amar kapitaina, bosteniente, bi alferetza, amari sargento, hogeita bi soldatu hiltzidan, bi zaldi, portugesan zaldi bat, bi zaldi, general de estado mayor bat, iru koronel, iru teniente koronel, horien denak hiltzidan. Zauritu, bi komandante, amaika kapitan, hogeita zortzi teniente, hogeita amar alferezak, estado mayor, iru hogeita bederatzi sargento, mila eunta, laro gaita zortzi soldatu zaurituak, lau zaldi, etzetera. Eta orduan hobek, hobek intzuten berdin, nola esan dike, nola publikatu lehike, hobek denakin,
ingleses y portugueses incendian San Sebastián, eta hori zein zuten, eta nola intzian hori dena. Ze tropa zekar egiten, orduan, gertatu zan, hau, gertatizu alterazioa, hau, gertatu zan Tolosan, ikustizuten aizan, lehenak lehenengo konstituzioa egiten Kadizen, eta orduan, han aizirala Kadizko konstituzioa egiten, Asistian, bueno, lehen da bizi, ze honek, San Kastanio segira bazizun baileneko gerra, gerra. Orduan, nola inoaren zion irabazten gerri Napoleonei letariziko aldiz irabazten zinotela bat, izan du San Kastanio horrekin, hartu zu prestigio fama iztugarria, eta orduan behakin txartu zian Portugaletik, inglesak eta portugesak, eta orduan izuten bat espainolakin, iguak orduan. Eta, hartu zuten lehen da bizi Portugaletik sartu eta dago Ciudad Rodrigo eta ondoan hartu zuten Ciudad Rodrigo eta hartu eta utzi beharrean intzutena nola baieko masakrea antzekua, Donostiko antzekua, eza honbestekua, dino antzekua eta orduan utzian Kadiza esatea nola irabazit zuten Ciudad Rodrigo eta han este, zeudenan konstituzioa egiten gertrek entitu zian pixkala dela dituan etzara biharri beste zauriko hilzia gerra baten gatikan eta bina nola nahi eman zioten tituloa duke de Ciudad Rodrigo. Joan duzun Badajoz, eta ordua Badajozen izan masakri iztu garritia. Eta gero zaukaten bildura, Kadizen, berdezea juntziran, Kadiz beste, Kadiz dara, nola Badajoze hartu zuten eta nun gentitu zian oso garrituan, hainbesteko krimeneak intutelako. Eta orduan zetorren Donosti hartu berzuten, eta orduan bildura zeukaten zein gotezun Donostiko, Donostiakin ba, Kastaniozaik, zerretik, nola aurretikan. Donostia sartu zianean frantzesak, hoi izan duzan letariziko pekatu izugarria. Donostia, Euskal Herri guztia zegoen beti egoatikoak beti Madriden oin bezala, beti borrokan, abere zer dan gure askatasuna, zer ez dan, eta orduan, bekoitik eberdin. Goitik eberdin, nolan paristikan mozten zioten, ba bere konstituzio bero fuero bat diranak, eta nolan mozten zioten, eta orduan, uste zuten hemen, ba, revoluzio frantzesa sartu, eta askatasun guztia izango zutela. Eta horregatik, nola batien, nola ez, konbokatu zuten ean, bueno, urtero, urtero ez. Noizian behin zan izen plazotan, inbertzan asamblea da provinzio guztikoa Frantzian. Eta momentu hartan, iritsi zan, eguna, nola Parisen inbertzan asamblea da Estados Generales, esatez diotena. Orduan, hemen egin zen biltzarra, eta biltzar hortan nintzen ustaritzen, ez da hori ikusten da nola zegoen revoluzioa egiteko, hori ikusten da nola zegoen gizartea. Iparraldeko herri guztia banatu ustaritzen, eta arre zuzendaria izan duzan, este, nola da? A ber, Joaquin Urtubi. 16 urteko mugitu bat. 16 urtekoa. Arren, asamblea da iken, arren eskoita jarri zan aristokrazi guztia. Ezkerreta, apaizak. Eskoia, apaizak. Eliza, ezkerreta, aristokrazia. Eta herri guztia isturizko, ustaizko elizan, herri guztia aurrian edo zinboruz. Orduan erabat ez duen nola frantzera jumbertzan, guakon potzea, eta orduan erritikan zenbaki aukeratu zuten, ba, bian nahi ziranak Galate, kalia daukate Galate hobe, baina eman eloitzunen Galate kalea. Bian nahi ziran, abogaduak, eta herrian partez juntzian horren bilek. Aristokrazian partez,
nola da, Nicolás Araneder Makaiako bizkontea. Eta Elizatik nahi zun jor, Baionako bizkoa pilo herriak etzun nahi, eta orduan juntzan, nara, nola, ziureko bikarua. Juntzia paratzira, eta Parisara, juntzia Versailles-era, eta asamblea hon itxeko hasi ziranean erregia erregian zuzerberitasunekin ba gatetu zuen erregia gabe nahi zuten denak, banak, denak bat iadin o separatuak eta orduan arizko naziak etzun nahi inola ere ba, erriakin batin eta orduan apartatu ziren eta orduan erriak edizu zan berriz kanpuan eta orduan hasi zen revoluzioa zeratik gelditu zian lekoi gabe eta erabaki zuten bat ikia eta bere biltzarra ikia frontoian. Frontoian. Orduan, frontoik ez horri hori nola azkenian eta han frontoian zer dela erabaki zuten behar zirala egitazko asamblea eta barruan betitu zian aristokrata eta elizkoiak, aniei aparte utzi, eta behar erabaki zuten behar ziala, konstituzio egiteko autoritatea zeukatenak, eta bestiak bastartu zutela. Hoi izaten da, Juli Joan Amalaua, dala, Fresa Nazionala, Frantziko Fresa Nazionala da, Juli Joko Amalaua. Zergatik, hortan erabaki zuten, behar erdila zala erabaki bertuna eta lehiak inbertzikunak, eta beste daia partatu, eta jarri zianian, hortan, ba, zenbatek, zenbat apaiz, zenbat obispo, eta zenbat aristokrata, frontoia pasazian, eta hor konstitu, asamblea konstituiente hor formatu zan. Orduan, erabaki zuten, abertzen zan, argo zuzen da lehiak zuzen da eta han deklaratu zen lehendabiziko aldiz, gero, hau dena zen, instituzio guztia ere botazian kasora, eta erabaki zuten, inbertzirala, gizonan eskubideak. Eta han intzan lehendabiziko gizonan eskubideak. Dirala, amabi artikuloa. Eta orduan, hori horren denan kontra jarri zian, hasi zian ia. Artikulo lehenengoa erdera zartzen du hemen. Los hombres beti hau zan errevoluzioa edo ez. Aristokratan eta elizan kontra. Los hombres nacen libres e iguales en sus derechos y los distan y las distinciones sociales solo pueden fundarse en la utilidad común. Segundo, el objeto de toda sociedad política es la conservación de los derechos naturales e imprescriptibles del hombre. Hau zan deklarazioa ja revoluzioana. Juli Joan Amalauian. Eta orduan, eraman berzunak, eraman berizantunak, hau erregiai izan zan, horretik esan nahi dut, nola, zeinek jaman zun, segu eski, behar intzun, protagonista gantza, garatek izan bertzun, behak jaman zion erregiai erabaki hobek, garatek, orduan. Garate, aiek abatetik, behak eman zion erregiai, bestetik frontoi batian, behitu euskalduna, euskeran asuntoan noaino sartzen da. Garate euskalduna, asamblea da frontoi batian, eta erregia zidun bititulo, Roi de Navarre et de la France, beha zan Nafarroko erregia. Ez dakit gauta bizuten ez doez, oso ondo, ikusa zute hau zertzen. Frantziko asamblea da, o euskaldun asamblea da. Frontoi batian, Fran Nafarroko erregia nauka, eta euskaldun batek esan ez zertan gizonan eskubideak. Orduan, nondik zetorren, askoak akizo badakizue, bino ez dut uste oso argi daukanik, gehienak hemen Euskal Herrian eta Espainian ere zergatik gertatu zizkit gau batzuen izen ezko, izen gabekoak. Aber, zergatik deitzen zan Nafar, Frantziko erregea, Nafarroko erregea. Orduan, hau gala da, zergatik hitzen dutenian
Luis Amaseigarrena eta Leo Maria Antonieta, eh? Maria Antonieta zan, Nafarroko erregina. Zergatik nundik datorra hau? Denak dakite nola Fernando Katolikoak hartuzu Nafarroa. Hartuzu Nafarroa eta Nafarroan zeuden erregiak. Inorrek ez du galdetzen zergatik, historia nola espainola esperiatzen diguten beti, hor dukatzen da historia. Eta gero segitzen du Espainiko historiak. Bino, Nafarroko erregiak zein zuten, denak daki gota esplita, ez degut esplikatu, hilintzianik, hori hilintzutela, zein zan hau erregiakin, Nafarroko erregiakin, ba, jende eskon bezala, erregiarra guztietan, hor frontera dago, hor duen eskapoin zuten, eta jarri ziren bizitzen Frantzian, bino, bere izenakin, Nafarroko erregiak bezala, eta jarri zian Po, eta hango gaztelua, eta behar guztia zan Nafarroa, iparraldean, orduan, aldatu zuten etxez, nina ez bere erregitasuna. Orduan jarri zian bizitzen Po, eta orduan Po zian Nafarroko erregiak.